Gizarte hobea nahi baldin badugu ezinbesteko aldagaia da inklusioa, eta erronka horren inguruan hitz egitera etorri gara Bergarako Ipintza Institutura. Bueno, inklusioan gaixaz hitz egitera etorri gara gaur hona zuengana, Bergarara, baina, bueno, gaixa sakonki lantzen hasi baino lehen eskatuko dutzuet taldeka batzeko eta inklusioaren zuhaitz hori horriz betetzeko. Hortarako bideo bat ekarri dut, ia bideo hori ikusi ostean ideiak erreza gurtetzen diran edo zueri laguntzen dutzuen apur bat hausnarketa horrek aberasten. Looking for that bitch who took the money and run. Now the daylight's gone and there's no more fun. And who's that bitch who stole all the hair on? Hair on, it's all gone. You smoke it all up, now you got none. Bueno, nik uste dut zuhaitzean irten diala bastante interesgarriak eta nik uste dut errealitatean ikusi aldia olako gauzak. Zuk ze uste zuen? Bai, ni ados nago, azkenian hor zuhaitzetan, postitetan idatze dugunak reflejatzen dau errealitatean ze aspektu lotzen ditugun inklusioakin eta nik uste dutela argitzen dugula guri eta beste ingurukuei zedan eta nondik doian inklusio hori eta argitxu jau. Guk adibidez aipatu dugu generua, adibidez gure gizartean ikusten da ez, berez legez edo badagoela onartuta, baina gero gizartean ez da islatzen hori. Azkenean, gure ustez, ondorioztatu dugu gizarte esklusio batean bizi garela, ze badago, bai desberdintzen dugu, nahiz eta legez edo berdintasuna egon. Gu egon gara pixkat hitz egiten desberdintasunen inguruan eta azken urtetan asko entzundan hitza izan da feminismoa eta pentsatu dugu hitz horrek ondo definitzen dabela inklusioa, ze azkenean da danon artean berdintasun bat egotea.
Bai, adibidez, arraza desberdinetako pertsonak edo familiak igual kanpotarrak etortzen dienean, guk teoria moduan badakigu danak berdina gala, azkenean txikitatik erakutsi dozkue hori errespetatzen, baina igual batzutan nahitzek itxen ditugu gesto batzuk, eskluidu moduan itxen ditugunak, eta hori adibide ona izango zen. Bai, azkenean etxetik ondo ezitzia izango zen guztian honen jarrixa. Esklusio ez gertatzeko, inklusio izateko gizartia. Baina, nik uste dut, gauza diferente bat ikuste guenean, nik uste dut gaula joera pixkat baztertzeko, eta ohitura hori kendu inbia da. Bai, igual, arason bat daukan pertsonak eta baztertzeko jori hauko, igual, ez ditugulako ikusten kapaz gure ritmoa jarraitzeko, eta orduan eskluidu moduan itxeron dugu, nahiz eta gero berez guk jakin gure moduan aldela ikasi edo jolastu edo olako gauza. Bai, azkenean, nik uste dut gizarte honetan ikasi dugula erabat pertsonei etiketak jartzen eta ondo egongo zen etiketa horrek apurtzia eta gizarte inklusibo bat sortzia. Hori, bai, azkenean etiketen beharra dauko, etiketa jartzeko beharra. Adibidez batzutan, bai, beti. Bai, azkenean hori da oinarrixa. Etiketak jartzen ditugula danera, gure gizartea dago ohituta dana ordenatzera, dana klasifikatu daukitzera. Eta zehose kanpora egoten bada, da pixkaten. Baztertu itxen dut. Hori da. Haukou egun zehatz batzuk, martxoak 8 ospatzen dugu, gero bakearen egun atalakoak, azkenean esklusio hori saiesteko, eta orduan egun espezifikoak jartzen ditugu hortarako, baina gero azkenean egunerokotasunean ez dugu hainbeste lantzen, eta gehiago danak integrau beharrian, danok batera, igual adibidez, hemen dauko gela bat, pixkat zailtasun handitxo bat daukenak, ikasle gure ritmoa jarraitzeko eta erentzadago gela bat, eta igual hori esklusioa azkenean hor zehose bai dago, segabizena da eurai apartatzen, eta orduan honena izango zen danok batera eta saiatzea danon ritmoa, ritmo orekatu bat jartzen, hola danon elkartasuna egoteko. Bai, azkenean hori ideiona da, baina nahiz eta gero hori ikaslien artean igual gertatzen da, eskluitzen ditugu azkenean desberdinak direnak. Adibidez, irakaslien artean edo, irakasleak teoria gutxi gora bera ematen dozkuen nola ez baztertu eta hori, baina gero hori gertatzen da, bullyinga horregatxe gertatzen da, ez ditugu bestiak dian moduan onartzen, edo desberdinak dialako, edo dana dakoa. Bai, nik uste dut pertsona importantiak eta aktoriak eta referente moduan hartzen ditugula, porque adibidez, pertsona batek esaten badau, nik pertsona ez dut diskriminau behar dan moduan dalako, nire moduan da. Esatozu, nik honen berdinain bio eta azkenean referente moduan erabiltzen duzu. Bai, hori da, adibidez guk adibide moduan influencerrak batzutan konparatzen ditugu gorputza, erropa eta beti gabiz eredu nahi dugu izan. Eredu moduan hartzen ditugu eta nahi dugu ere moduan izan. Azkenean influencer horrek adierazten baldin badau plataformetan, bera dagoela inklusioan alde eta kanpainak eta hola ematen baldin baditzu, guk azkenean hortan baitza fokua jartzen dugu, eta orduan horrek baitza eragina daukagugan eta eragin positiboa, eta orduan dana loturia dauka. Nire ustez azkenean guk itzen ditugun keinuak beste pertsona bati laguntzeko edo saiatzeko inklusioa gizartean handiagoa izateko, danon eskubideen alde borrokatzeko, gizarte hobe bat sortzeko oso garrantzitsua dela, eta nire kasuan saiatzen naiz egunerokoan ez saiatzen diskriminatzen eta danok berdin tratatzen. Bakarrik ikusten bozu pertsona bat, jun, galdetu, zela dagoen, askotan garrantzitsua dela. Batzutan pentsatzen dugu igual, ez dut galdetu behar, igual sobran dago nire galderia,
eta inkomoa bingotza, baina eske ez dakizu beste pertsonia zela benetan zela dagoen, orduan igual galdera horrek asko posten dotza eta hortik igual urten halko da eta laguntza eskatu. Bai, zegoe azkenean egunerokoan ez gare ohituta, esatera, kaixo Jone, ze modu zare, ez dakizu. Eta igual garrantzitsua da. Bai, ze detaile horrek azkenean laguntze batzuek komodo hau sentitzen. Azkenean, igual ez duzuna erantzun galderiai, porque igual gatu esautzen, baina ja ikustia, interes hori, ez? Bai, sentitzu como, bueno, gutxienez norbait bai. Igual egunero gabiz batera, eta ja azkenean ez dozu galdetzen, baina azkenean galdera hori batzutan ondo dator. Igual benetan daukat arazo bat, baina ez dute esan jatelako urtetzen, baina azkenean galdetzotuenean, esatez, konta hau ingotzat, eta hola ja hobetzen juten da arazoa edo laguntza eskatu. Nik uste dut, hola jendia, igual atentzio gehiago bia bena, baina gero da jendia, igual, galdetzetazu, zozo gestatzen gatu, eta pentsatzen, honek pentsatzen da, baztertuta, nahola, ez dakiz, eta igual txartu hau, txarrera hartzen dago. Gero dare kasuak eta kasuak, baina behintzat saiatzia, nik uste dut ondo gongo zala. Azkenean hartzeak guztiak bieula norbaitxek entzutia ero laguntza.